Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bidesarei dagokionez, BI-657 errepidean Leioan abantzadako tuneleko errepideak moztuta jarraituko dute hilaren 20 arte eta P8an Zornotza eta Galdakao artean eskuineko erreia eta erdiko itxita egongo dira hilaren 20 arte gainera BI-757 errepidean Erandion Aspeko biribilgunearen eta Astrabuduako biribilgunearen arteko mozketa osoa egingo da itsasadarreko oinezkoentzako eta bizikletentzako ardatza eraikitzeko. Horiek guztiak gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte izango dira. Informazio gehiagorako badakizu sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bakearen artisauek salatu dute Eusko Jaurlaritzak 2019an etaren armagabetze prozesuari buruz argitaratutako txostenak ez duela egia historikoa errespetatzen. Haien arabera dokumentuak prozesuan hainbat alderdi manipulatzen ditu, hala nola Frantziako gobernuarekin izandako elkarrizketak armagabetzeko eskema eta behatzaileen papera. Baionan egindako agerraldian bakegileek beren bertsioa azaldu dute gertakariak puntuz puntu argitu. Gaurtik aurrera, Urretxindorra ikastola hainbat ikasleri sexu jazarpenak egin izan agotzitako irakasleak ez du klaserik emango. Denuntziaz Euskal Herria Instagram kontuan hainbat salaketa islatu ostean hartu dute erabakia, antzerako akusazioak egin dituzte Lekeitioko Azkue ikastolako irakasle ohi baten aurka eta bi kasu hauen harira jazarpenen aurkako protokoloa kaleratuko duela jakinarazi du ikastolen elkarteak, baita biktimen aldeko babesa erakutsi ere. Alaia Martinek irabazi zuen pasaden larunbatean 2024ko Gipuzkoako bertso txapelketa. Donostian 6.000 ikusleren aurrean gailendu zitzaion buruz burukoan Martin Beñat Gaztelumendiri pasaden 2 edizioak irabazi dituen bertsolariari. Gabon deizuela guztioi, etaren armagabetzeaz Eusko Jaurlaritzak egin zuen kontakizuna faltsua eta interesatua izan zen. Hala adierazi du bakegiletako batek Jan Noel Etxeberri Txetxek Baionan egin duen agerraldi batean. Bakegileek salatu dute Eusko Jaurlaritzaren 2019ko kontakizuna faltsua eta interesatua izan zela. Jan Noel Etxeberri Txetxek Baionan egindako agerraldian adierazi duenez, etaren armagabetzearen eta desegitearen inguruan Eusko Jaurlaritzak 2019ko urrian argitaratu zuen txostenak egia historikoari errespetu gutxi dio. Txosten argitaratu eta 5 urtera kontakizun propioa egin dute bakegileek 2017ko urtarrilaren eta apirilaren artean gertatu zenari buruz egia agerrarazteko. Bakegileen arabera, dokumentuak bakegileen asmoei buruzko gezur onartezinak biltzen ditu eta puntu askotan errealitatearen kontrako kontakizun eskaintzen du hain gai minbera bati buruz. Bakegileen hitzetan Eusko Jaurlaritzak ez zuen inoiz haiengan konfiantzarik izan eta ez zuen sinetsi bakegileek Frantziako agintariekin goi mailako elkarrizketak izaten ari zirenik. Halaber, bakegileen lana aitortu nahi ez izana ere leporatu diote. 2019ko balorazio txostenean bakegileek salatu duten Jaurlaritzak izan ez zuen rol bat aitortu zion bere buruari eta horrez gain bakegileen asmoei buruz gezur onartezinak idatzi zituen. Era berean, bakegileentzat bereziki mingarriak izan ziren Michel Beroko Irigoin zenaren inguruan egindako adierazpenak. Etxeberrik eta Beroko Irigoinek agiria plazaratu zuten orduan Eusko Jaurlaritzaren bertsioarekin guztiz kontra zeudela adierazteko. Aldi berean, jakinarazi zuten garai egokia iristean, bi aldeen artean bilkuren xehetasunak argitara emango zituztela. Aurten Lusoko operazioan parte hartu zuten bakegilei buruzko auzia izan da Parisen eta armagabetze garaian karguan zeuden
zuen Frantziako agintari batzuek lekuko gisa deklaratu dute. Bestalde, beste agintari batzuek prentsan egindako adierazpenek bakegileen rolaren aitortza berretsi dute eta adierazi dute elkarlanean jardun zutela agintariekin konfiantza harreman bat izanik. Hori dela eta Jan Noel Etxeberrik eta Michel Beroko Irigoinek 2019an ezin izan zituzten elementuak orain argitara eman dituzte beren bertsioa eskainiz. Bakegiek iragarri dute dokumentuak artxibatzeko asmoa dutela, Lazkaoko Beneditarren Fundazioan, Lapurdiko Artxibategian, Gogora Institutuan, Lois Joinet Institutuko Artxibategian eta Olaso Dorrea Fundazioan. Dokumentuek bakearen eta armagabetze prozesuaren historia eta egia ezagutarazteko garrantzi handia izango dute. EH Bilduko mahai politikoa gaur eguerdian bildu da Iruñean, bertan mintzatu da koalizio subinaistako koordinatzaile nagusia den Arnaldo Otegi eta Hego Euskal Herriko errekurtso finantzieroak kontu zehatzetan inbertitzea aldarrikatu du etxebizitza, zaintza, osasungintza eta trantsizio ekosoziala bezalako arloetan hain zuzen ere. EH Bilduk 2025ko aurrekontuen inguruan azken asteetan planteatu duen jarrera eta balantze politikoa egin du gaur ospatu duen mahai politikoan. Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaileak adierazi duenez, EH Bildu euskal politikagintza aldatzera etorri den mugimendu politikoa da. Proposamen zehatza eta simplea aurkeztu zutela adierazi du alderdiko koordinatzaileak, garaiko erronkei aurre egiten diena. Euskal Herria Bilduk, nazio ikuspegi batetik, bai Nafarroa garaian, bai Araban, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, pentsatzen zuen, errekurso finantziero guzti horiek gauza zehatzetan inbertitu behar zirela, erronkei aurre eginez eta herritarren interesei aurre eginez. Eta zehazki, etxebizitzan, zaintza osasungintzan, transizio ekosozialean, langilegoaren bizi baldintzetan, SMIaren bidez, sartu behar zirela eta nunbait hor inbertitu behar zirela esaten genuen. EH Bildu balantza egiterakoan, balantza oso positiboa egiten du, egindako proposamenaz. Uste dugu euskal politikagintza aldatzearekin batera eztabaida zentratu egin dela. Ez dugu gogoratzen aurrekontuen inguruko eztabaida guztiak, baina esan dezakegu eztabaida honetan bederen agenda politikoan eta eztabaida agendan herri interesak egon direla, herriaren interesak agenda politikoan kokatuta eta eztabaida horren inguruan egin dugula. Politika publikoak mantentzaren eta indartzaren alde egin du EH Bilduk. Horretarako, etxebizitzaren auzia jarri du mahai gainean. Izan ere, beste alderdienganako erantzunkizuna eskatu du, benetako erantzun positiboa eskatuz. Beraz, argi utzi dute proposamena hobetzen jarraituko dutela datorren urteari begira. Ipar Euskal Herrian programa politiko berria aurkeztu du pasaden asteburuan Baionan EH Baik. Ekitaldian, autonomia estatus baterako oinarri politikoak ezagutarazi dituzte. Memoria demokratikoari dagokionez Araban Guardian hain zuzen ere totem bat jarri dute 1956an faxistek bertan eraildako 3 pertsona gogoratzeko. Ekimena erakunde publikoek eta biktimen senitartekoek eraman dute aurrera.
Euskal erakundeek eta biktimen senideek totem bat jarri dute Guardiatik 3 kilometrotara. 1936an esekutatutako 3 biktima erail zituzten tokian jarri dute memoriala hain zuzen. Juan Larreta Maisua, Antonio Bombin Hortelano, Fraide Francisco Tarra eta identifikatu gabeko gazte bat dira omendutako biktimak. Juan Larretak Trebianako alderdi sozialista sortu zuen eta Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen herrian. Bonbinek kontzientzia izeneko zutabean herriak ez duela ogia bakarrik eskatzen, baizik eta justizia, zientzia eta arrazoia ere eskatzen dituela argitaratu zuen. Eusko Jaurlaritzak Nafarroako gobernuarekin eta tokiko beste erakunde batzuekin lankidetzan totema jarri dute 3 pertsona horiek esekutatu zituzen tokian. Guardiatik Logroñora doan errepidean dago, tradizioaren bidea izenekoan, eta oroigarriak honela dio, demokraziaren eta giza eskubideen etsaiek toki honetan erailak 1936ko uztailaren 25ean. Ez ditzagun ahaztu. Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburuak gogora ekarri zituen estatuko areketan oraindik bizi diren milaka gazte anonimoak. Izan ere, haien bizitzak eta etorkizuneko ametsak zapuztuta geratu baitziren tokirik ez zuten aberriaren izenean. Nafarroan alderdien berrikuntza prozesuetan hainbat berri jakinarazi dituzte azken egunotan. Alde batetik Maria Txibite berriz aurkeztuko da PSNeko idazkari nagusi izateko. Izan ere, Txibite alderdi sozialistako buru izan da Nafarroan azken hamarkadan zehar. Bestalde, Pablo Azkona izango da hemendik aurrera Geroa bai sozial berdeen buru. Azkonak militanteen bozken 91% lortu zuen eta Uxue Barkos ordezkatuko du. ko aurrekontuen aferan, Bilduk Bizkaiko Foru Aldundiak aurkeztutako planari eginiko osoko zuzenketa erretiratu zuen pasaden astean Foru Gobernuak gauzatzen dabilen eztabaida prozesua dela eta. Bilduk 2025ko Bizkaiko aurrekontuen proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketa erretiratu du Foru Gobernuarekin duen negoziazioaren barruan elkarrizketarako eta akordiorako tartea dagoelako. Gaur abenduak 13 Bizkaiko Batzar Nagusietan oposizioko 3 alderdiek aurkeztutako osoko zuzenketak eztabaidatzeko eguna dute. Hala ere, eztabaidan bertan Iker Casanova Bilduren bozeramaileak iragarri du bere taldeak aurkeztutako zuzenketak kentzea erabaki duela aurrekontuen edukiei buruzko elkarrizketa prozesua martxan dagoelako. Koalizio Subiranista ohar batean azaldu duenez, naiz eta jarrerak oraindik urrun egon, bai termino ekonomikoetan, bai edukiari dagozkionetan, gerturatzea egondalden artean eta beraz merezi du elkarrizketari eustea herritarrentzat ona izango den akordio bat lortzeko itxaropenez. Bilduren esanetan, negoziazio prozesuan lanean jarraitzeko beharra dago, Foru Gobernuak Bizkaiarentzat gako diren zenbait aurrekontu kapitulu onartu dituelako, besteak beste zaintzari, trantsizio sozialari eta gazteen emantzipazioari lotutakoak. Horrek akordiorako aukera zabal ikusten duela uste dute. Sexu jazarpen akusazioak direla eta irakasle batek ikaslei klase ematen utzi die astelehen honetan Bilboko Urretxindorra ikastolan. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle bat salatu dute hainbat ikasle hoiek ustezko eraso matxistengatik. Horiek horrela Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak ikerketa abiatu du eta ikastolen elkarteak berealdetik irakaskuntzatik baztertu du ustezko erasotzailea eta gaurtik aurrera ez du eskolarik emango. Bien bitartean emakumeen aurkako eraso eta jazarpenen aurrean irmotasuna eta konpromisoa berretsi ditu ikastolen elkarteak. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle bat irakaskuntzatik baztertu dute hainbat ikaslek eraso matxistak salatu ostean. Hain zuzen, sexu jazarpenagatik salatu dute ikasle horiek sare sozialetan. Ikastolen elkarteak hartu du erabakia eta ohar bidez jakinarazi du emakumeen aurkako eraso eta jazarpenaren aurrean irmotasuna eta konpromisoa berresten dituela eta era berean laguntza eskaini die biktimei. Horretaz gain, ikastolen elkarteak argi utzi nahi izan du protokolo zehatz bat duela emakumeen aurkako eraso, jazarpen edo indarkeriaren aurrean,
Eta ildo beretik, zilegitasun guztia eman die azken egunotan izan diren salaketei. Eta adierazi nahi izan du ez duela emakumeen aurkako erasorik, jazarpenik edo biolentzarik onartzen, ez da onartuko ere bere sareko ikastoletan. Horiek horrela, erasoa pairatu dutenei, beraiek hala nahi izatekotan behintzat, ongizate emozionalerako zein beharrezkoak diren prozeduretan laguntzeko baliabideak eskaini dizkie, eta emakume horiekiko eta hoien familiekiko eta inguruekiko babesa eta hurbiltasuna agertu ditu. Lekeitioko Azkue ikastolan ere erretiratutako irakasle baten ustezko erasoak ikertzen ari dira, eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak bere aldetik ere ikerketa abiatu du Urretxindorra ikastolako ikasle horiek irakaslearen aurka zabaldutako salaketekin. Milaka euskal herritarrek aldarrikatu zuten pasaden larun batean Bilbon etxebizitzarako eskubidea. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak egineko mobilizazio deialdiak etxebizitza duina izatea herriaren eskubidea dela azpimarratu zuen eta beronekin negozioa egitea arbuiatu zuten protestan. Etxebizitza eskubidearen alde eta etxebizitzaren negozioaren aurka milaka pertsonek Bilboko kaleak hartu dituzte larun batean. Euskal Herriko Etxebizitzaren sindikatu sozialistak eta Euskal Herriko Etxebizitza sindikatuen sareak deituta 200 eragile sozial eta sindikal baino gehiagok eman diote babesa mobilizazioari. Antolatzaileen esanetan etxebizitzaren arazoa okerrera egiten ari da eta langile klaseak kanporatzen ari dira etxebizitza eskuratzeko aukeretatik. Gaineratu dute etxebizitzaren arazoaren arrazoia ez dela eskaintza falta, etxebizitzaren negozioa baizik, espektro parlamentarioko alderdi guztiek proposatutako neurriek ez dutela arazoa konpontzen edo arintzen gaineratu dute, eta negozioaren kontura urgentziazko neurriak aldarrikatu dituzte, eta borrokarako mugimendu zabala egituratzera dei egin dute. Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak gaur iragarri duenez emergentzia kesiaren egitura aldatuko dute datozen 3 hilabeteetan garatuko duten plan funtzional baten bitartez. Osasun arretaren kalitatea hobetzea eta arreta eskaini arteko denbora murriztea dira berregituraketaren arrazoi nagusiak. Sailburuak azaldu duenez herritarren osasuna babesteko garaian segurtasun handiagoa izan dadin. Aldaketa esanguratsu bat da anbulantziak kudeatzeko zentro virtual bakar bat izango du Osakidetzak. Gaur egun Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak zentro bana dute eta guztiak bilduko dituen bakarra osatzea da Osasun Sailaren asmoa. Horrela, 3 minutu azkarrago eman ahalko dute osasun arreta ambulantziek. 3 minutu horiek erabakigarriak dira sailburuaren arabera. Indarkeria matxistari dagokionez, Euskal Herriko epaitegiek jasotako salaketa kopurua 9% zidaiaztik. Emakundeko zuzendari Miren Elgarrestak astelehen honetan iragarri duenez, Muge Euskal Autonomia Erkidegoko emakume ijitoak sustatzeko eta alduntzeko kultura arteko elkarteak eta IME emakume musulmanak euskal gizartean integratzeko elkarteak jasoko dute emakunde saria. Emakumen diskriminazio mota anitzak agerian jartzen dituzten 2 elkarteren lana aitortuko du.
Pasaden larun batean, Gernikako sare feministak elkarretaratze deialdia gauzatu zuen Mario López Lointek futbol taldeko entrenatzailea salatu zuen emakumeari beren babesa adierazteko. Erantzun zabala izan zuen deialdiak eta ehundaka herritar gerturatu ziren guk sinesten zaitugu eta zurekin gaude leloaren atzean. Guk beti esango dugu, guk sinesten zaitugu eta zurekin gaude, zugaz gaur. Gora borroka feminista! Euskaltzaleen topagunea Taupa Euskaltzaleen mugimendua izango da hemendik aurrera. Izen aldaketa honen bitartez, hasiera berri bat irudikatu nahi du taldeak, baita Euskal Herri osoko euskaltzaleak saretu nahi ere. Taupa Euskaltzaleen mugimendua izango gara hemendik aurrera, eta Euskal Herri osoko euskaltzaleak saretzea dugu amets. Horregatik eta horretarako saretzeko eta parte hartzeko modu berri batzuk, akaso arinagoak edo lausoagoak izan daitezkenak, jarri nahi ditugu martxan. Euskaltzale guztiek haien modura parte hartzeko aukerak izan ditzaten. Gurea proiektu eraldatzaile bada. Gizarte edo komunitate anitzago, justuago eta berdinzaleago baten alde lan egiten dugu. Herrigintzatik egiten dugu euskararen alde. Sinisten dugu orain dela momentua euskararen aldeko konplizitateak esparru gehiagotara zabaltzeko. Euskararen erabilerak behar duen jauzia emateko ezinbesteko izango da. Gauzak aldatzeko sortu ginen, eta gauzak aldatzera goazelako, garena eta egiten duguna berasmatu dugu. Euskara elkarten topagune izatetik, euskaltzalen mugimendu izatera igaro gara. Mugimenduak bizia dakar, eta bizidunon oinarrizko inpultsoa da taupada. Euskarak taupada berri bat behar du. Euskarak mugimendua behar du. Eta gu mugitzera goaz. Topagunea ginen, eta orain zurekin mugimendua gara. Taupa. Pasaden ostegunean gozatu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak 2004ko urrezko dominaren banaketa ekitaldia. Aurten Maria Luisa Arriola aintzatetxina izan dute. Maria Luisa Arriola bi Gipuzkoako zuzendari gerentari eman berri diote 2024ko Gipuzkoako urrezko domina ekintzai laguntzeko ibilbidea aitortu diote eta enpresa proiektuak sortu, edatu eta finkatzeko figura dela iritzi dute. Urrezko domina emateko ekitaldia ohorezko ezpata dantzarekin hasi da Gipuzkoa plazan eta Ainorkako Arkaitz dantza taldeko dantzari karrera egin diote. Marisa Arriola nietok Gipuzkoako urrezko domina jaso du Eider Mendoza diputatu nagusiaren eskutik. Oso eskertuta eta harra dagoela esan du. La verdad es que es un honor y una enorme responsabilidad recibir este reconocimiento y más con la cantidad de cosas que se han dicho. Estoy muy orgullosa, también un poco abrumada y un poco más ahora, pero también decía que quería deciros que feliz de sentirme cerca de personalidades que desde muy joven he admirado, ¿no? Lurraldean ekintzaitza bultzatzeko zereginan luzaroan egin duen ekarpenagatik baita minbizia duten pertsonen bizikalitatearen eta ongizatearen alde egindako lanagatik ere emana izan diote aurtengo domina berari. Gaurkoan, Marisa Arriola nietoren lana eta bizitza saritzearekin bat, aitortzen dugu Gipuzkoar asko eta askoren sustraiak eta egoak biak edatzen lagundu duen emakume baten ibilbidea. Gipuzkoari egindako ekarpen zabala eta konprometitua.
1988an bi Gipuzko Berrilan gideritza hartu zuen, eta gaur egun bertan jarraitzen du. Gainera irakaslea zenbait unibertsitatetan eta 2022. Urteaz geroztik Gipuzkoako minbiziaren aurkako elkarteko lehendakariare bada. Batzuentzat, ekintzailetasunaren ereile, beste batzuentzat, minbiziaren aurkako ekintzaile. Gipuzkoako mundu ekonomiko, sozial eta akademikoaren ordezkaritza zabal bat izan da ekitaldian. Juantxo Zeberiok, Malentxo Zeberiok, Itxaso Etxebestek eta Miren Zeberiok girotu dute Eguberri kantekin. Lezoko udalak herriko parkesarea eraldatzeko plangintza berria aurkeztu du. Prozesu parte hartzailea izateko intentzioarekin diseinatu dute proiektua eta aisialdirako espazio inklusiboagoak gauzatzea du helburu. Aisialdirako eta jolaserako espazio inklusiboagoak eta askotarikoagoak sortzearen helburuarekin, Lezoko udalak herriko parkeak berritzeko prozesu integrala aurkeztu du. Herritarren iritziak eta beharrak oinarri bezala hartuta. Ume eta gazteen ongizate emozionala bermatzeaz gain, belaunaldi desberdinetako espazio sozialak eraikitzea ere du helburu proiektuak. Lanketa horrekin ere, azkenean guk eskaini nahi diegu Lezoko haur eta gaztei, etorkizuneko Lezo atsegin bat, bere gintzako atsegina izangoen herri bat, eta horretarako ikusten dugu aisialdiako esparruak, eurentzako aisialdirako diren jolasparkeak eta barrak, badirela gune garrantzitsuak, eurentzako herri atsegin bat osatze bidean. Olako lekuek baduten nolabaiteko izaera nahi bada pedagogiko bat ume eta begira garatzen dara, baina dut ere bai izaera sozial bat, azkenean harreman horiek eta eraikitzeko eremuak direlako. Herritarren parte hartzeak ahalbidetu du proiektua. Izan ere, beharrak eta hobekuntzak identifikatzeko funtsezkoak izan dira haur eta gazteen begiradaz gain, zaintzaileen, irakasleen eta gurasoen iritzia jasotzea. Haurrak parte hartu dute diagnostiko fasean eta proposamen fasean. 332 haurren ekarpenak jasotzeko aukera izan dugu. Zaintzaileak badira agente importantea horrelako prozesuetan eta horiek ere kontutan hartu dugu eta aipatu moduan talde eragilearen bitartez izan da, gutxi gora bera 9-10 pertsonako taldea izan da, baina honetaz gainere herritarrak izan dute tartea, azkenean ulertzen dugulako espazio horiek edozein herritarrentzat ere garrantzitsuak izan aldirela. Azterketaren emaitzen artean hainbat behar identifikatu dituzte. Hala nola, eguraldi txarrarekin ere erabilgarri izango diren eremu estaliak, irisgarritasun eta inklusibitatea hobetzea, natura materialaren erabilera sustatzea eta gazteentzako kirol jardueretarako espazio berriak sortzea. Ekimenaren lehendabiziko esku hartzea Lezoko erdigunean kokatuta dagoen Euskal Herria plazako jolas parkean izango da. Herriko erdigunean dago eta azalera handien okupatzen duena eta bere kokapenagatik gehien erabiltzen den jolas eremua da. Eskaera edo proposamen asko zeuden eremu honentzako, baina lehentasuna eman zaio estalpeari, orduan momentuz elementuak bere hortan utziko dira, mantenduko dira. Gehituko da elementu berri bat, pixkat inklusiboa izango da, edo izango dena, gaitasun ezberdinetako aurren beharrei erantzuteko, elementu hori kokatuko da, eta horretaz gain guztia estaliko duen estalpe bat jarriko da. Euria egiten duenean, temperaturak asko igotzen dianean eta itzal bat behar duzunean, bertako aurrek aukera izateko jolasparkeak erabiltzeko. Gaur egun ez bai dago horrelako aukerarik. Aurrentzako espazioetaz gain, belaunaldi guztiek gozatu ditzaketen tokiak ere proposatu ditu Lezoko udalak herritarrekin elkarlanean. Hala nola Zubitxo errekako proiektua. Aurrikusia dago, ura agentziarekin hizketan aritu gara eta bereiek hartu dute konpromisoa hemen esku hartza egiteko eta azkenean ingo litzatekena hemen da horma gorritxiko litzateke eta eremu hontan guztian naturalizatu ingo litzateke sarrera egiteko belardia iristeko uretaraino. Orduan jendia etorko litzateke, aukera izango luke belardian egoteko, uretan pixka preskatzeko eta uste dugu leku atsegin bat eratuko dela denon eskuragarri. Eta azkenean jendiak lotuta izango ditu eremu naturalak eta belarretan egola izango du, zain uretara sartu. Gauzak horrela, lehendabiziko proiektua 2025ko udal aurrekontuetan jasoko da herritarren bizi kalitatea eta herriaren kohesio soziala hobetzeko helburuarekin.
Lan munduan grebara joko dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola publikoetan. Pasaden larun batean, elak zerga erreforma duin baten aldeko aldarrikapena gauzatu du bai Iruñean eta baita Bilbon ere, Hego Euskal Herriko bi hiriburu hauetan aurrera eramaniko mobilizazioetan. Ela sindikatua Iruñan eta Bilbon mobilizatu da pobretzea geldiarazten ez duten eta lan aldarrikapen eta aldarrikapen feministei muzin egiten dieten fiskalitate eta aurrekontuen aurka. Elak manifestazio horretik batzarra egin du 300 ordezkari baino gehiagorekin. Nafarroako zerga eta aurrekontu politikaren eta etxe bizitzaren inguruan aritzeko. Mitxel Lakuntza Elako idazkari nagusiak argi utzi du zerga politika errotik aldatu behar dela. Ia 10 urte pasa dira UPNren politika neoliberalak Nafarroko gobernutik irten zirela eta bere horretan mantentzen direla salatu dute. Enpresen neurrira egindako fiskalitatea dagoela Nafarroan salatu du sindikatuak. Mitxel Lakuntzak azpimarratu duenez, Baria Txibiteren adierazpenek agerian uzten dute Nafarroko gobernua zenbateraino dagoen botere ekonomiko eta patronalen menpe. 2023ko abenduko azken bilkuran erreforma fiskala onartu zuen Nafarroko gobernuak EH Bildurekin batera. Zeinekin UPNek hasiera batean bat egin zuen. Elarentzat horrek argi uzten du arazo baten aurrean daudela. Hortaz, ezkerreko alderdi politikoen jarrera irmo kritikatu dute. Nafarroako 2025ko aurrekontuak zalatu dituzte ere. Izan ere, 2025ko zerga neurrien lege proiektua ez da baidagai dago orain parlamentuan. Azken 10 urteetan, sektore publikoak egin dituen mobilizazioak goraipatu ditu sindikatuak. Hala nola, irakaskuntza publikoarena eta zahar-egoitzena. Eraldaketa sozialaren alde egiten jarraituko dutela argi utzi dute. Frantzian, Avignonen pelikot kasuari dagokionez auziak gidatu duen epaiek gaur hasi dute sententziaren inguruko eztabaida. Prozesu honetan erabakiko dute justizia arloko profesionalek zein zigor ezarri Dominik Pelikoti, zeinak bere emazte ohi Giselle Pelikot hamarkada batean zehar drogatu eta bera bortxatu ez ezik, beste 50 gizonezko baina gehiagori bideratu zien bortxaketa bera gauzatzea. Giselle Pelikot nahita ezean simbolo eta erreferente bihurtu da Frantziako gizartearentzat, baita nazioartean ere prozesu judizial osoan izandako jarrera eta presentzia publikoagatik. Kultur arloan, Alaia Martin da Gipuzkoako bertso txapelketako 2024 irabazlea. Martin larun batean Donostian ospaturiko finalean gailendu zitzaion buruz burukoan Beñat Gaztelumendiri, aurreko 2 edizioetako irabazleari hain zuzen ere. Txapeldunaren agurrarekin bukatu. Alaia Martin Etxebeste jantzi du 2024ko Gipuzkoako bertso txapelketako finaleko txapela. Laugarren finalaren ostean garaie da datozen 4 urterako. Buruz buruko errepikatu dute Alaia Martinek eta Beñat Gaztelumendik, 2015 urteko finalaren gisara, baina oraingoan Alaiak hartu dio aurrea Gaztelumendiri. Bihurtu ditzagun lagunak
bizitzaren tenplu, badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu, entzuten gaituztenak naizta, pixkat logaletu, ta etxe bihurtzen dutenak, edo zein ez leku, mendeko hitza bilakatu, den ontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskorta inprefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. 6.000 entzule inguruk bero-bero bete dute Ilunbeko plaza eta Olatu eta Txalo zaparrada hartan kantatu 8kotea finalean. 8 bertsolari aritu dira kantuan iragan larunbateko finalean. Alaia Martinez gain Andoni Rekondo Izagirre, Ane Labaka Maioz, Aner Peritz Manterola Euskitze, Beñat Gaztelumendi Arandia, Eneritz Artetxe Izagirre, Nerea Elustondo Plazaola eta Oiana Iguaran Barandiaran. Almeneko bertso eskolaren 50. urteurrena izan du ardatza urtengo txapelketak, eta aurren lehen bertso eskola hartako ikasle Arantza Zuloidi jantzi dio txapela Martini. Asteburuan ateak ireki ditu Tabakalerak, erakusketatik hasi eta sorkuntza tailerretaraino denetarik gozatzeko aukera izan dute bertaratu direnek. Ikusi. Abenduaren 13an eta 14an Tabakalerak ateak ireki ditu normalean itxita dauden ateez bestalde geratzen dena bisitarazteko. Asteburuan zehar edonork aukera izan du kultura garaikideko zentroaren txokoak arakatzeko. Artisten gunea eta bertako egonaldi programari esker lanean ari diren sortzaileen jarduna ezagutzeko eta askotariko ekintzetan parte hartzeko. Erakusketetatik hasi eta sorkuntza tailerreraino bertako eta nazioarteko artistekin hitzaldiak, zuzeneko ikuskizunak eta askoz aukera gehiago ere egon dira. Irekien asteburuak Tabakalera definitzen duen mundu artistiko eta kulturalaren ikuspegi osoa eskaini du 2 egunetan zehar. Ostiraleko jarduera programa Elias Kerejeta Zine Eskolan hasi da bertako ate irekien jardunaldiarekin. Arratsaldean Tabakalerako artisten guneak ateak ireki ditu, bertako artista egoiliarren estudioak bizitatzeko parada eskainiz. Ate irekien 2 egunetan publikoak gune horretan lanean ari diren artistak ezagutzeko aukera izan du, bai eta egonaldi programen bidez garatzen ari diren proiektuak ere. Programa propioak zein beste erakunde batzuekin elkartrukerako edo lankidetzarako proiektuaren emaitzak aurkeztu dira. Abenduaren 14an larunbatean egintzaleak 2024 egitearen kulturari buruzko topaketa izan da, non teknologiaren, sormenaren eta ezagutza partekatuaren inguruko lankidetze praktikak biltzen diren urtero. Tabakalerako zinemak ere bat egin du ate irekien asteburuarekin. Zinema ikasleen lanak ikusteko saio berezia eskainiz. Nest 2024 topaketaren film labur irabazlea ikusteko aukera egonda, eta urtengo edizioko making ofa ere aurkeztu da. Guzti hau musikarekin girotuta egonda DJ Nayu, Putasamak eta Lamia Mariren emanaldiekin. Jarraian, egun garrantzi handia duten 2 gaien inguruko elkarrezketa bana ikusteko aukera izango duzue. Alde batetik, Etxebizitza Sindikatu Sozialistako bozeramaile den Karla Pisanorekin elkartu gara etxebizitzaren problematika hitz egiteko, eta bestetik neraben eta gazten artean areagotzen ari diren jarrera matxistak izan ditugu mintzagai Egoitzarbiol Iruki Larroxako kidearekin. Guraldetik besterik euskarazko informazio gehiagorako eskuragai dituzue gure webgune eta sare sozialak. Bihar arte. Euskal Herrian etxe bizitzaren arazoak gero eta gordinago eta bortitzago azaleratzen ari da. Horren adierazle dira alokairuen eta hipoteken prezioen gorakada etengabea, turistifikazio basatia, etxegabetzeak edo okupazioaren aurkako ofentsiba judiziala eta poliziala. Honen arira, duela hilabete inguru, Euskal Herriko etxebizitza sindikatuek etxebizitza eskubidearen aldeko manifestazioa deitu zuten abenduaren 14 Bilbon.
Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistako bozeramaila den Karla Pisanorekin hitz egiteko aukera izan dugu gaurkoan. Eta eskualdeko etxebizitzaren arazoari buruzko azterketa zehatza eskaini digu. Pisanok herritarrek dituzten erronka nagusiak azaldu dizkigu. Baita krisi hau eragin duten arrazoiak eta beren sindikatutik proposatzen dituzten irtenbide posibleak ere. Etxebizitza Sindikatu Sozialistak 14 sindikatu ditu Euskal Herria mailan. Hauen bitartez, etxebizitzaren problematikari aurre egiten diote. Horretaz gain, mugimendu sozialistaren parte den sindikatua denez, problematika gizarte sozialista baten noranzkora kokatzen ahalegintzen dira. Arazoaren erroa gizarte kapitalistan eta jabegoan kokatuz. Bai, nik uste hemen bereiztu behar dugula badago etxebizitzaren arazo estruktural bat, betidanik existitu izan dena. Hau da, etxebizitza bezalako oinarrizko behar izan bat, merkantzia bat denean, beti egongo da gizartearen parte bat, proletargo orokorrean, baina langile klase osoa, egongo dena etxebizitzarako sarbidetik kanporatua edo behintzat zailtasun handiak izango dituena. Eta hau sistema denetik existitu izan den arazo estruktural bat da. Baina egia da orain arazo honen gordintze koiuntural baten aurrean gaudela. Eta honen adierazpenak askotarikoak dira. Prezioen igoeraz hitz egiten da asko, baina baita ere etxegabetzen hazkundeaz, orokorrean filtro arrazisten eta klasisten inposizioaz, etxebizitzarako sarbidean, eta baita orokorrean hartzen ari den ofentsiba legislatibo baten forma, zeinak geroz eta neurri gehiago jartzen ditu etxebizitzarako sarbide hori ukatu izateko. Etxebizitzaren merkatutik, etekin ateratzen duten agenteek askotarikoak direla aipatu duen arren, espekulatzaile handietan eta jabego handietan jarri du ardura politikoa. Etxebizitza bat merkantzia bat denean, merkantzia horretatik etekin ateratzen dute denetariko agenteek. Izan daitezke espekulatzaile handiak, baina baita klase ertaineko hainbat sektore, ez? Etxebizitza bat eduki dezaketenak eta alokairuan jartzen dutenak nolabait euren soldata komplementatzeko eta abar. Orduan, merkantilizazioaz ari garenean ez gabiz hitz egiten soilik gehiegizko espekulazio batez edo jabe handiez, baizik eta orokorrean gizarte guztian operatzen duen logika batez ari gara. Hala ere, hemen bereizketa bat egin behar dugu. Botere sozial, ekonomiko eta mediatikoa dutenak dire batez ere jabe handiak. Euskal Herriko legeen arabera, etxebizitza eskubidea da. Hala ere, sindikatutik bestelakoa uste dute. Eskubide burgesa oso gauza bitxia da, ez? Agian lege baten jasota egon daiteke, baina horrek ez dago esan nahi inondik inora bermatuta dagoen eskubide bat denik. Are gutxiago, bi eskubide kontra jarri aurkitza ditugunean. Hau da, jabego pribaturako eskubidea edo negozio egiteko eskubidea talkan dago etxebizitzarako eskubidearekin. Eta gizarte honetan talkan dauden edo kontraesanean dauden bi eskubideen artean indarrak resolbitzen du kontraesan hori, ez? Eta kasu honetan jabetza pribatuaren alde dekantatzen da balantza etengabean, ez? Hemen arazoa da, gizartean dauden errekurtso guztiak ez direla erabiltzen behar sozial jakin batzuei atera bidea emateko, demagun isa etxebizitza behar dira, eta beraz gure bitartekoak antolatuko ditugu, etxebizitza horiek bermatuta egoteko, baizik eta merkatuaren bitartez asebetetzen direla behar sozial horiek. Orduan, soilik errentagarriak diren bitartean, errentagarria den bitartean behar sozial horiek asetzea bermatuko dira etxebizitzak, ez? Politikoek diotenez, etxebizitzaren eskaintza eskasean eta eskariaren igoeran dago prezioen garestitzea. Hala ere, Pisanok argi utzi du aski bitartekari daudela. Guk ez dugu kokatzen arazoa etxebizitza eskaintza falta baten, baizik eta etxebizitzarako sarbide arazo baten. Zer esan nahi dugu honekin? Nik ulertzen dut espekulatzaile baten partetik eta politika monetario eta espekulatibo baten perspektibatik esatea prezioak igotzen direla eskaintza urria delako, ez da faltsua, egiazkoa da. Ez nahi dut, etxebizitza gutxi daude merkatuan eta horrek prezioak igotzen ditu beste hainbat faktoren artean. Baina logika honekin eutsi beharra dugu, logika faltsua delako eta merkatuaren limite hertsien baitan mugitzen delako. Eta hemen mahai gainen jarri behar duguna da, badaudela bitarteko nahikoa, etxebizitza beharrak sozialki asetzeko, kontua da bitarteko horiek erabiltzen direla
merkatuaren logikaren baitan. Adibide bat ematearren, Euskal Herrian badaude 70.000 etxe bizitza huts baino gehiago, eta ia 9.000 etxe bizitza turistiko. Horiek soilik kontuan hartuta erregistraturik daudenak, zeren badakigu beste milaka batzuk ilegalak direlak edo erregistratu barik dauzela. Instituzioek badute zer egiteko. Hala adierazi du sindikatu sozialistako kideak, naiz eta hauek haien politiketan mugak dituzten. Uste dugu estatu burgesa eta instituzioak orokorrean nahiko mugatuta daudela etxebizitza politika eraginkorrak aurrera eramaterako orduan. Zergaitik, instituzio hauek badutelako limite oso ertsi bat, eta nolabait instituzioen oinarrian daudelako pilare batzuk ukiezinak direla. Eta pilare horiek badira merkatua eta jabetza pribatua. Hortaz, limite horien baitan egin behar dituzte politikak eta egin behar dituzte reformak, eta nahiz sektore batzuk onuratu ditzaketen, momentu konjunktural batzuetan, estatutik diru hartu dezaketen, sorpetu daitezkeen estatuak nolabait diru laguntza batzuk emateko eta bar, beti soluzio totala ez da etorriko instituzio horien partetik, zeren berriz ere berproduzitzen dute lehen aipatu dugun logika, dela behar sozialei aterabide ematen zaiela merkatuaren bitartez eta ez nolabait kontrola hartuz. Sindikatuak azpimarratu duenez, estatuaren bitartez arazoa konpontzea ia ezinezkoa izanen da, ez badago aldaketa estrukturala. Urgentziazko neurriak hartu behar badira, ez daitezela hartu estatua sorpetuz eta etxe jabeei eta espekulatzaileei diru gehiago emanez, baizik eta kontrako logikaren bitartez. Hau da, jabe hauen etekinetatik dirua hartuz eta hori baliatuz etxebizitza problematikari aurre egiteko. Hemen, urgentziazko neurriak hartu behar dira txarrenen dauden sektoretatik eta neurri unibertsalak izan behar dira. Hau da, ez soilik nolabait interes korporatibo batzuk edo klase sektore batzuen interesak defenditzen dituztenak. Hau da, baldin badeko guz, ez da gizemat milaka etxe bizitza guz eta milaka pertsona bizitzen kaleetan, hori da konpondu behar den lehenengo arazoetako bat. Izan ere, alderdi politikoek, bai eskuinekoek, bai ezkerrekoek egiten duten propaganda, faltsua kritikatu du. Gaur kokatzen ditugu adibidez berriki aurkeztu den etxe bizitza lege berria. Nolabait propaganda elektoralerako erabiltzen dira, esaten da etxe bizitza lege horrekin etxegabetzeak debekatu direla, triunfalismoz ateratzen dira ezkerreko alderdiak hori iragartzen, baina azken baten honek sortzen duena da boomerang efektu bat. Zuk esaten baduzu etxegabetzeak debekatu direla eta gero efektiboki ez badira debekatu eta realidadea oso bestelakoa denean, horrek sortzen duena da alde batetik politikarekiko desatxikimendu bat eta posizio erreakzionarioen gorakada bat, jendeak ez du sinisten politika parlamentarioaren eta ezkerreko ideien bitartez gauzak aldatu daitezkela, zeren fartsa huts baten geratzen dira neurri horiek, eta bestetik sortzen duena da desmobilizazio orokortu bat. Etxegabetzeak ez badira desagertzen, orokorrean gertatzen dena da, etxegabetzei aurre egiten diegunean, medioetatik isilarazten dela, edo ezkerreko alderdietatik aldegintzen direla hori isilarazten, hain zuzen aldarrikatu dutelako, debekatu dituztela, beraz. Orduan ikusten duguna da, edozein kasutan programa erreala jarraitzen duela iguala izaten dela merkatua indartzen. Honen ondorioz, etxe bizitza eskubidea bermatu negoziorik ez lelopean, etxe bizitzaren krisiari heltzeko Bilboko kaleak hartuko dituzte abenduaren 14an. Batez ere, ulertzen dugu gure ahaleginak kokatu behar direla nolabait diskurtso jakin bat eta egoeraren irakurketa bat jakin bat indartzean, ez? Badela arazo estrukturala seinalatzea eta ez galtzea askotan kondenatzen gaituzte horrelako epe motzeko debateetara eman behar dira, esan dudan bezala epe motzeko neurriak hartu daitezke, baina ez bagara gaurdanik hasten etxebizitza problematikaren betiereko konponbide unibertsal batez hitz egiten, ez bagara hasten horren aldeko lan bat egiten inork ez du egingo, eta inoiz ez da baldintzarik egongo benetan doakoa, kalitatezkoa eta unibertsala izango den etxebizitza sistema bat bermatua egon daren gizarte.
Arartekoak landutako jarrera matxistak Euskadiko nerabeen eta gazten artean txostenan ondorioztatu da aurreko belaunaldiekin alderatuta aurrera pausoak eman direla, baina kezkagarriak diren zenbait puntu ere jaso dituzte. Azterlanak erakusten du gazte gehienek aitortzen dutela emakumeen aurkako indarkeria matxista lehen mailako gizarte arazoa dela, baina sexuaren araberako aldeak oso esanguratsuak dira eta emakume gazteak gizonek baino askoz argiago dituzte. Bestalde datuek erakusten dute oro har gazteak feminismotik gertuago daudela biztanleria osoa baino, hala ere emakume gazteak askoz ere irmoagoak dira beren burua feministatza definitzerakoan gizonak, baino 2020an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan bizi diren emakume gazten erdiak baino zertxoa gehiagok oso feministatza dute beren burua eta hori sentitzen duten gizon gazteak 32,1 dira. Nik uste dut Arartekoak egin duen txosten honek argi erakusten duela guia gazteekin lan egiten dugunean somatzen gabiltzan tendentzia aldaketa bat, ez? Egia dena da, gu klasean sartzen garenean beti somatzen dugula, nesken aldetikan feminismoaren eta berdintasunaren aldeko jarrerak asko indartsuagoak eta positiboak diela, gizonen aldetikan baino. Egia da, gizon asko ere bai kokatzen dela berdintasunaren eta baita ere feminismoaren alde, baina gizonen artean ere bai egia da erresistentzia gehiago topatzen ditugula. Hau esan da, ez dugu uste orokorrean gizon gazteen artean dagonikan gizon gazte gehiengo bat antifeministatzat duna bere burua. Bai egia da, gu klaseetan somatzen duguna da, daudela, igual 20ko klase batean, erdi eta erdi izan da, mutiletan eskak, 2-3 gizon ekartzen dituzenak iritzi erreakzionarioak eta iritzi erreakzionarioek nolaita oinarritzeko erabiltzen dituztela internetetik jasotako hainbat eta hainbat datu, ez? Karo, datu horiek nondik datoz? Ez datoz normalean paperretatik, datoz normalean interneten aritzen dien manosferako gizonen aldetikan, ez? Hau da, gizon sortzailea, gizon sortzaile digitalen aldetikan zeintzuak dituzten jarrera reakzionarioak eta horretan lan egiten duten. Arartekoaren txostenak dio feminismoaren kontzeptua ez dela berdintasunarena bezain gertukoa eta ez dagoela hain onartuta batez ere gizon gazteen artean. Guk geletan sartzen ganean eta feminismoaren lanketak egiten ditugunean, guk pedagogia feministak lantzen ditugu, bai jasotzen duguna da feminismo eta berdintasuna baliokide moduan ulertzaren jarrera hau, ez? Gero egia da, hori izan eta gero agertzen dela matizazio batzuk, ez? Eta batzuk hasten dira esaten gaur egungo feminismoa, baina agian enau errepresentatzen zeren, agian erradikalegia eta bar da, ez? Claro, ulertu behar deguna da, haiengana heltzen ari den feminismoaren kontzeptu bat dela kontzeptu zehatz bat. Eta kontzeptua zeinak gizonak jartzen ditu nola daite puntuan edo ez, feminismoa zeinak badirudi defendatzen duela gizonak egon barutela emakumeen azpitik eta ez da hori. Baina gazte batzuengan bai badela nola daite barrura heltzen zain mezu bat, ez? Gero orokorrean ere bai egia da feminismoaren kontzeptuaren lanketa egiten denean, emakume gazte askok eta gizon gazte askok ere bai, oso argi daukatela feminismoa ez dela gizonen kontrako kontzeptu bat, ez da mugimendu bat ere, inondik inora, baizik eta dela jendarte parekida bilatzen duen mugimendu sozial, politiko eta teoriko bat, ez? Orduan, kezkagarria da batzuk esatea feminismoak nahi dula gizonak emakumeen azpitik jartzea eta gainera erabiltzen dituzte izugarrizko datu pila bat, berdintasun legeak ditu hainbat apartado horretarako, ez? Badela diskriminazio positibo moduan irakurtzen den legeak eta bar. Claro, hezkuntza mailan gaude, eta ni hortik anabilitza egiten, hezkuntzan batean feminismo bezalako kontzeptu klabeak lantzea oso forma abstraktuan eta ez bate praktikoan, gerta daitekena da sortzea horrelako eztabaidak, zentzuak batean eskatzen duten posizionamendu bat dezu batzea feminista edo feminista parametro hauetan eta agian berpentsatu beharko nuke nola edo ze metodologia erabili guztia holandu izateko gazteekin, zeren guri harritzen digun zerbait da feminismoa bezalako kontzeptu barne hartzaile eta askatzaile bat ulertzen hastea zerbait zapaltzaile moduan eta hori da kezkagarria dena, zerratikan heltzen aritzaile mezu hau. Zerratikan ez dute bizi bestera batera feminismoaren gaia, ez? Eta evidentemente hor sartuko ginake sare sozial digitalen dinamiketan, sartuko ginake feminismoaren gaiak berak daukan, bere inguruan daukan ez jakintasun maila handia ere bai, eta ez bakarrikan gazten artean edo jendartean baita irakaskuntza arloan, ze badirudi gaztea jartzen gabiltzela jo puntuan gizon gazteen jarrerak bihurtzen ari direlako edo kokatzen ari direlako kokapen erreakzionario batean, baina ez dugu hitz egiten adiez irakaskuntzan dagoen jarrerez edo dagoen ez jakintasunaz gaiaren inguruan, ez? Eta esatea argiki gazteak diela gure jendartean nisla, esan nahi, gazteak ez etorkizuna dira oraina, gure jendartearen bezala. Eta orduan, behiratu beharko unik baita ere zabalean
edo forma zabalago baten zer dabilen gertatzen. Feminismoarekin, zerratik handabilen ultraeskuina antolatzen guztiz diskurso feministen kontra, mugimendu feministaren kontra, LGTB jendearen kontra, pertsona razializatuen kontra, migratoen kontra, eta agian behira apur bat zabaldu ulertzen hasteko zer dabilen gertatzen gure geletan. Zeren ez da bakarrik erreakzionalismoa feminismoarekiko, baita ere bada LGTB gaiekiko, da jende arrazializatu eta migratuekiko, jende ez detasuna duen jendearekiko, diot, askoze erreakzionalismo zabalago bat da, ez? Orduan, hori baita ere berpentsatu beharko nuke. Feminismoarekiko nolabaiteko urruntasuna ikusten da azken urteotan, gizon gazteen zati handi bat mugimenduak seinalatuta sentitzen delako. Aldarrikapen batzuk urrunegi eramaten ari direla uste dute eta diskurtso feministak errua egozten diela gizon guztiei, eta haien erregoaetasun presuntziaren aurka egiten duela. Larria da gizon gazteak gero ez eta urrunago sentitzea feminismotikan, eta argi dagoena da baita ere, azken urtetan gero eta gehiago diela, jarrera batzuk zentzuek esaduten seinalatua sentitzen diela, eta ez, badiru dela gizona diela guztiaren, indarkeria guztiaren errudun. Eta interesantea da, adibidez, ondoez hori adieraztea edo seinalatu izateren sentimendua dutela esatea, baina importantea baita ere, justo horrelako jarrerak ateratzen dinean lanketak egitea. Esan nahi dut, importantea da ondoez hori ekarri eta emozionalki ze ondorio ditun guregan aztertzen hastea, pentsatzea, eta baita ere kontun izatea, ulertuta ere, diskurso hauek esatetutenak patriarkatuaren ondorioz gizona diela violentziaren eragile nagusiak, zentralak, hitz egiten dela zentzu teoriko batean eta astartu batean horrek ez du esan nahi gizon guztiak garenikan bortxatzaileak, gizon guztiak garenikan violentoak. Baina egia dena da, beharrezkoa dela ulertzea jendarteko dinamika orokorrak gero gure bizitzetara ekartzeko. Adibidez, gizon gazteen artean dagoen anaidiak eragiten du emakumeak eta pertsona disidenteak sentitzea violentatuak askotan. Hori ulertu behar dugu marko askoz zabalago baten bueltan ematen dela. Ematen dela, egitura patriarkalen bueltako dinamiken baitan eta gizontasuna eraikita dagoen forma horregatik. Orduan, hori baitera azaldu bartzaie, ulertu behar dugu. Baina horrek ez itxutzea eta ez pentsatzea egiturazko dinamika guzti hauek seinalatzen dituzenean egile batzuk, dabiltzanikan gutaz pertsonalkitz egiten. Baita ere jakin behar dugu eta erakutsi behar dugu gaztei desberdintzen, ez? Esaten denean bezala, txuriak arrazista garela guztiz, ez? Evidentemente, egituraz arrazistak gara, horrek ez esan nahi, zut dituzunikan iruzkin matxistak, edo zut dituzunikan jarrera arrazistak, edo jarrera arrazistak persona arrazizatuekiko. Baina bai, betetzen zula espazio bat, eta hori ulertu beharreko zerbait da. Ondoez hori nondik datorren eta autokritika pixat eginez, baina, lehen esaten bezala, lanketak egin izan dienean, agian gehiegi jogo dugu teorikora eta ezain beste praktikora eta bizipenetara. Eta usten dut, gizontasuna lantzen denean gizon gazteekin oso interesantea dela bizipenetara jotzea eta asteak kokatzen guk gizon gazte izateagatikan bizi dituzten dinamiketan zentzuk violentoak haien artean, euren artean, ez? Azterlan honekin atzemandako alderdi negatibo horiek gainditzeko sentsibilizazio ekimenak diseinatzeko hainbat arlo planteatu ditu Arartekoak. Metodologietan berritzea, programak diseinatzen gazteak tartean sartzea, sarean eta disiplina anitzeko moduan lan egitea eta berdintasunaren eta giza eskubideak errespetatzearen balioa sustatzea. Bat datoz Arartekoak egiten dituen proposamenarekin, zeren argi ikusi da azken urteetako, azken 15-20 urteetako dinamikak hezkuntzan sartu eta tegerak egitaren dinamikak askotan oso interesanteak eta beharrezkoak izan dira emakumeen kasuan, alduntze prozesuk izan direlako oso emankorrak, baina aldi berean gizon gazteekin bai izan dela hutsune bat eragindun zerbait, ez da jakin izan oso ondo konektatzen. Eta jakinik ere bai, informazio asko daukatela gazte gaur egun berdintasunan inguruan eta feminismoan inguruan eta bai gabiltza lanketak egiten dira azken 2 urteetan Irukilarroxa eta beste kooperatiba eta elkartekin batera ere apur bat gertatzen ari den erreakzionalismo guzti honen aurrean zer egin edo pentsatzen gabiltza. Eta bai hartu geha metodologikoki agian aldaketa batzuk sartu behar ditugula, eta horrek ez du esan nahi hezkuntzan sartzea eta dena irakasle egitea, baizik eta bai beharrezkoa zeharkakotasuna ez gai guzti hau lantzea, ez soikan tailer batzuen bueltan, eta ere baita ere sartzea prozesu txuri izango duten bestelako dinamika batzuk, ez? Kurtso osoan zehar gaia bizirik mantentzea eta bizirik egotea ahalbidetuko duen prozesuk egitea. Zergatik zeren lehen aipatu ditudan gazteen ondoezak, eta ez gizon gaztena, sino gizon zein neska gazteen ondoezak gatazkak kudeatzearen bitartez, ere bai egin daitezke pedagogia feministak eta konektatzen dugunean, haiek daukaten bizipen bat, edo haiek duten gatazka bat, egiturarekin baina gatazkari leku eginez, eta haiek duten bizipen erreal eta gertuko horretatik konektatuz,
baditugu esperientzia zentzuk esan duten asko zentzu sakonagoan ulertzen dituztela kontzeptuak eta baita ere ulertzen dituztela kontzeptu horiek haien bizipenetan dituzten eraginak. Kaixo denoi, gaurkoan Eurobeloren lehenarekin segituko dugu, gogora ekarriko dizugu hainbat ibilbide badituela, Europan barrena bidaiatzeko aukera ematen digun bizikleta bide honek, baina esandakoa Nafarroan barrena aurrera segituko dugu, eta gaurkoan Plazaolaren bide berdean barrena segituko dugu gainera. Eta bide horretan Irurtzunen gaude une honetan, baina bagoaz Latasan barrena Mugiro aldera, Lekunberri aldera, Leitza aldera, Leitzarango biotopoan barrena. Paradisua, naturparaje zoragarria eta historiako gertakizun askoren lekukoa izan mehatze egintzagatik edota izan kutsu erlijioso edota garai historikoetako administrazio zein gobernantzekin lotuta. Esandakoa, gaur Eurobeloren lehenarekin aurrera segituko dugu Plazaolan barrena, baina bereziki Leitzaranen barrena. Guazen! Atzean gelditu da kantaldia, bide luze bat ageri da hor aurrean, saria izan da zurekin egon. Gaurkoan lagunak Plazaolako bide berdean aurrera segituko dugu. Ez ezazue ahaztu, Iruñean izan dezakezuela abia puntua, baina nahi izan da, Irurtzunen bertan baduzue atxeden leku eder bat, eta bertan ibilgailua edota bestelako garraio bidez etorrita ekin daiteke bidea. Eta bide horretan zerekin topo egingo ote dugun, argi dago Plazaolaren bide berde honetan geltokiak ziren nagusi, eta horretan aurrena Latasa izango duzue, eta aurrerago berriz Lekunberri. Baina bidean ez ahaztu txoko eta inguru guzti hauek beti dutela sekreturen bat, edota bizi propiorik izan ere, ez dugu ahaztuko Aixiarekin lotutako egungo bide berdeek ikaragarrizko jarduna izan dutela historian zer. Eta jardun horrek bere garapen propioa izan du bideak bezalaxe.
Zapa, eskerrik asko, harrera iteagatik. Zuei, etortzeagatik. Zeinik esango zigun, halako toki ederra eta interesgarria topatuko genuenik Eurobelon barrena gentozela. Hoi da. Latasa, baina kokatu gaitzazu, non gaude momentu honetan? Hemen gaude, inboz bailara daukeu, hemen Zarrantz horparen, han atzen Goldaratz, eta aralar izango duke, Latasatik jendea gehien sartzen da, eta Eurobelo etortzen da Bidaso aldetik, gero Saldiastik, Orokietatik barrena, Basaurdutik etxalekoa sartzen da, eta justu erasotik pasatzen da. Ara, eta erason zerekin topoin, eta noiztik larru lanetan? Ez da komentario gaizto bat izan, Bai, larruaren txokoa. Larruaren txokoa, baina noiztik? Bueno, nire etxezana zapataria, eta gero ni geratu nintzen tailerrakin, Legorretako semea naiz, gero handik gazte izen zapateri txiki bat irikin nun, Herreria kalean, eta 93an Iruñara, emazte Iruñako dut, Iruñan ja sozio jarri ginen, Iruñatik erasoa, bueno, bizitza bateko proiektua da, Bizi proiektu bat, zalantzari gabe. itxura. Tailerra ikusiko dugu, azken batean, larrua eta eskuarekin. Errez esaten da, baina teknika hau, aipatu duzunagatik, urte askotako kontuare bada. Esango nuke, bueno, paleolitoaino joan gaitezkela. Baina, bueno, ez gara hain urrutira jungo, baina larrua erabilita gauza askotarako. Orain pixkat importantzia galdu, zeren petrolioekin eta plastikoa eta guain ja oinetakoa, askoz ezberdinagoa da, zapatilakin ibiltzen da jende gehiena. Horrek plastikoa eta poliuretano eta guk egiten dugu larruzkoak. Zeintzu dira onurak, ze asko entzuten da, gaur egun jende askori entzuten zaio zerbaitik ez diola honik egiten, alergiak hau eta beste, eta askotan ez gara jabetzen azalean eta oinetan zer daramagun, eta horreko osasunen zer nolako eragina duen, ez da bakarrik eskulana eta tokikoa izatea, baizik eta osasuna ere akaso, honetan ere? Nik behin entzun nion bati, osasuna hankatatik hasten da, eta nik oin ja hori erabiltzen dut, hankatatik hasten da. Guk oinekin egiten ditugu bizitzan zehar, 100.000 kilometro, eta oinek zaindu egin behar dira. Zaintzez baituzu, gero ja ateratzen dira minak, eta orduan horretarako oso garrantzitsua da oinetakoa. Gureak, larruzkoak, arnaz hartzen dute, izardik gutxi dute, bueno. Ze gehiago, falta zegoen bakarra da, Eurobelo